Ororbian gaude, Oltzalekura bueltatu gara Egoitz Karrionekin egoteko. Aurrekoan kontatu zigun nola bere entrenamendu pertsonalak orokorrean lesioak pairatu dituzten pertsonekin eta kirolari profesionalekin egiten dituela. Eta nik gogotsu geratu nintzen ikusteko zertan datzan guzti hori. Zuek ere? Bagoazen. Kaixo. Kaixo. Barkatu, hasi zarete ja. Bai. Zer moduz egoitz? Oso ongi. Ongi, ebetxe. Oltzaleku ezagutzen dugu, aurrekoan ibili ginen. Baina ni negoen, kuriosa, ez ikusteko, aber zertan ari zineten edo zegin martzen uten gaur. Bai, bentsa dugu Andrea, dagoela oraintxe bertan lesio batetik errekuperatzen. Bale. Pelotan jolasten du, pelotari oso ona da, ados pilotan jolasten du. Eta bueno, bere garaian istripu bat izan zuen, eta hementxe gaude, ja, frontoira bueltatzen ari da. Gogoz. Eta bere azkeneko fasean dago. Oso ongi. Orduan ikusiko duguna zer da? Azkeneko fase horretan behar diren teknikak edo... Bai, oraintxe bertan, esan dezakegu gaurko sesioan batez ere, ari garela bere puntu ahulenak lantzen. Bale? Berak berezko tendentzi bat zuen, eta tendentzi hori, kirolari gehienetan ohikoa da, batez ere superfizie gogorretan egiten diren kiroletan, eta bere kasuan, zuzendu nahi dugu hori, porque horrek ere eraman du berak beste molesti batzuk izatera. Eta gainera lesioarekin, molesti horiek handitu egin dira. Ze lesio izan zen zehatzmeaz? Bai, berak istripu bat izan zuen, eta femurra utzi zuen, eta gero ikusi zuten ere meniskoa apurtu zuela eta operatu egin zuten. Eta hortik, hasi zen pixkanaka, baina lehengoan entrenatzen izan zuen zuntza ustura txiki bat tensor de fascialata deitzen den muskulo batean, eta rekuperazio hortan gaude oraintxe bertan. Ados. Ni hemen geratuko naiz pixkat ikusten eta galdetzen. Oso ongi. Naiz pixkat kuriosa baina. Venga, gozen Andrea. Hori da, luzatu besoak bera, oso ongi, hartu arnasa tripatik, hartu hemen, hau beteta, hori da, bota, eta ustu haize. Perfecto. Bosta aldiz egin barra du, bale? Venga. Oso ongi. Hau zertarako da, beroketa moduan edo? Bai, hau egiten dugu batez ere, sistema parasimpatiko aktibatzeko, eta arnasketa bidez lantzen ditugu, esan genezake, kore edo abdominaletako gihar profundoenak ez, eta horrek ematen diguna da toraxaren eta aldakaren arteko erlazio egoki bat. Ados. Horrek, erlazio egoki horrek eramaten du bere mugitzeko modua edo korrika egiteko edo martxarako tendentzia asko zobeago bat. Lesio asko etortzen dira, kirolari asko izaten dute harreman hori nahiko txarra, torax eta aldakaren artean, eta horrek eragiten du batez ere aldakaren partean lesioak izatea. Berak operazio bat du aldakan, lesio bat izan du, orduan tendentzi hori aldatu nahi dugu gutxenaka. Ados. Osea, gero arnasketa edo egiteko modu hori extrapolatu behar da pilota partidu batera. Bai, hori da. Eta baita egunerokotasunera ere, kaletik hiltzeko, etxeko gauzak egiteko ere, importantzia handia dauka. Ados. Etzango gara, Andrea, buruzu gara, torri. Buruzu gara. Hartu esku batean, hori da zuzen, perfecto. Hau luzatuta erabat, hau hemen, eta alde batera. Perfecto, hablatu pixka bat belauna, eta hemendik, hau atzeraka, eskua hemen jarrita, orain gora, ukondora apoiatuta, separatu hau lurretik, hemen, oso. Eta hemendik, Andrea, gora ukondora, bale? Mendik? Ez, luzatu besoa. Bai, hemen, eta orain, separatu behar dugu, sorbalda eta ukondoan apoiatu, eta zu gora, torri, oso ongi, perfecto, mantendu hor pixka bat, eta buelta poliki, oso ongi, hau ongi konektatuta, bale? Perfecto, bajatu mantxo, oso ongi, 6 aldiz, Andrea, 3. Hau mantendu beti estable, oso ongi, eta hau erabat luzatuta, bale? Sabaira. 4, poliki, perfecto, gora, 5, oso ongi,
eta 6. Ozen bestaldera. Oso. Gaizki dagoen hanka zein da? Hau, ezta? Ezkerrekoa, bai. Bale, ikusten zaio hor. Ezkerrekoa da ebakuntza duen Vale. hanka, femurra utzi zuen hemen eta meniskoa ere, baina hau, ez, luzatuta, hau, hemen, oso. Perfecto. Hemen egin zuen, ebakuntza hemen egin zioten, eta zuntza ustura justo beste aldean du, eta normala da. Claro, kompensazioagatik. Kompensazioagatik, esandako giharrean, lesio hori edo zuntza ustura egin zuen. Gauza da, muskulu hori askotan toniko egia izaten dugu, hau da, gehiegi erabiltzen dugu, eta muskulu horrek ez luke horren garrantzi handirik izan behar. Ados. Eta hori zergatik pasatzen da, aldakako muskuluak eta batez ere giltzadurak nolabait deskonpensatuta daudelako. Eta hori normala da, kasi kirolari guztietan pasatzen delako. Oso bi, perfecto. Vale. Eta kostatzen da gehiago orduan alde honetara edo bestera egitea, edo bietara. Kostatuko zaio segurazki bere justo kontrako aldera egin dugun tokira, Vale. bere alde hau konpensatuagoa dagoela. Vale. Hau belaunen gainetik, Andrea. Bat. Eta bi. Neri begira berriz. Oso, belauna flexionatuta. Hemen. Eta horrela. Vale? Badakizu, ez? Lehenengo jarri plantxa batean, oso ongi. Eta hemendik separatu hau bakarrik, vale? Oso ongi, perfecto. Hau hemen. Mantendu 2 segundo eta itxi. Eta bera berriz. Orduan, guretzako oso garrantzitsua da, gero, plano sagitala deitzen dugun hortan, hau da, batez ere, indarra eragiten duten ariketak lantzeko, lehenengo egiten duguna da, plano frontalean lan egin. Hau da, batez ere, aldetako plano hortan. Honek ematen duelako estabilitatea, gero, gainerako ariketa horiek indarra ongi generatzeko. Hau da, egiten dugun indar guztia, nahi dugun norabidean egiteko, eta beti estable egoteko. Vale? Beste bat Andrea eta beste aldera. Oso, beste aldera. Eta biz, min ematea normala da? Osa, horrelakoak egiterakoan edo garrantzitsua da hori neurtzea? Osa, nola dakizu ze puntutara arte joan zaitezkeen? Normalean erabiltzen dugu eskala bat, balidatuta dagoena zientifikoki, guk, eskala idatzita dago, hor dugu, eta batetik 10erako eskala bat da, min sensazioarekin. Eta beti permititzen dugu 3 eta 4 tarteko mina izatea ariketa batean. Ados. Esaten badigu, laugarrena normalen izaten da daño moderado, edo tarteko min bat, eta hortik, eskala hortik gora esaten badu mina duela, egiten duguna da, edo intensitatea jaitsi, edo ariketa hori utzi, eta revisatu zergatik ematen dion mina. Beste bat, Andrea? Vale, oso ongi. Bueno, egin dugu lehendabiziko bloke bat, aktibazio txiki batekin eta gero estabilitateko batez ere ariketa horiekin, goaz bigarren parte batera beste toki. Perfecto, joaten gara beste aldera. Orain itxaso, lehengo parte hori bukatuta, bilatzen duguna da, atzeko, kadena posterior deitzen dioguna aktibatzea, eta horretarako oso importantea da ere, oinak lurrarekin kontaktu hon bat izatea. Horretarako askotan, orpoa edo aztala kontaktu hona izan behar du lurrarekin eta horregatik jartzen diogu askotan kuina hori. Enfatizatzeko pixka bat, orpoaren kontaktua lurrarekin eta behatz lodiak ere kontaktua izan behar du lurrarekin. Horrexegatik, orpoa kuinan dago eta behatz lodia, edo, oineko punta, baino beti gogorarazten diogu behatz lodiarekin indarre egitea lurraren kontra, lurrean dago. Eta aldi berean, bizkarrarekin egiten du lan, baina bizkarreko parte honek parte rotazional bat dauka, oso indar asko egiten du rotazio hortan, bere kirolak ere hori eskatzen du, eta horrexegatik sartzen ditugu laukariketak. Eta zergatik da garrantzitsua hori, behatz lodi hori ohitutzea edo indarra egitera? Gaur egungo zapatillekin da horrela, gure zapaltzeko era asko aldatu da, eta horrexegatik, hankaren, oinaren indar intrinsekoa deitzen dena, edo muskulatura intrinsikoa asko galdu dugu. Eta horrek ekartzen du, oinak lurrarekin kontaktu hon batez balen badu, gero lesioak izaten dira normalean belaunean eta aldakan. Orduan guzti hori ere Andrearekin ikusi duguna hasierako balorazioan,
saiatzen gara zuzentzen pixkanaka, bale? Andrea, akordatzen zera. Hemendik, bera, eta atzera, bale? Mantxo bera, eta atzera, bai? Eta beti orokortzen duzue, bai alde bat eta bestea, naiz eta lesioa batean izan? Hori da. Egia da, ebakuntza bat dagoenean, inhibizio bat dago, hau da, alde horretako muskulatura, esan genezake, ahaztu egin duela zein den bere funtzioa, eta holakotan, igual serie gehiago edo errepikapen gehiago sartzen ditugu lesionatutako aldean. Konpensatzeko, azkenean oso importantea delako, nahiz eta alde batek indarra izan, besteak ere indar guzti hori konpensatu behar du, edo berdindu behar du. Aldatu, Andrea. Eta pixkanaka, kirol guztitan, azkenean, edo kirol gehienetan tokitik mugitu egin barzara, hau da, beti martxa bat dago, ez, beti mugimendu bat dago, bai korrika baita oinez ere, orduan, sartzen ditugu ariketa guztiak, orain arte egin ditugunak behintzat, tokian izan dira mugitu gabe, eta oso importantea da, gero guzti hori, martxarako edo mugimendurako patroietan sartzea, ere. Horrexegatik ari da orain ariketa hau egiten. Edo zergatik sartu zinen entrenadore pertsonal moduan? Ni... Zehazki honetan, diot, de lesio eta kirolari profesionalekin. Bai, bale, Andrea. Bere garaian, ni prestatzaile fisiko bezala hasi nintzen, kirola asko gustatzen zitzaidan eta batez ere goi errendimendukoa, baina kasi beharrarengatik. Azkenean goi errendimenduak lesioak dakartza, eta hortik beharrarengatik kirolari asko etortzen ziren nerekin entrenatzen zutenak lesio batekin, eta kanpora joan beharrean erabaki nuen master bat egitea horrelako... Gauzak lantzeko, bai. Beste aktibazio hau ere bukatu dugu, hirugarren parte batera joango gara, eta hori indarreko ariketa espezifikoak egingo ditugu. Bagoazen indartxo jartzera. Venga. Hori da, 5 segundotan, mantso. Perfecto. Eta gora. Hori da, beste 5. Ez da, ezer kexatzen, Andrea? Ez. Langile fina da, horretarako. Esaten diozun guztia egiten du, egia da serie eta serie tartean hitz egitea gustatzen zaiola, baina langilea, bai. Osongi, perfecto, beste 2. Eta beldurrak ere suertatzen dira? Osa, lesioen ostean kirolarientzat gero berriro ere astear daudenean, ez? Osa, azken fasean gaude, ez? Orduan, beldur horiek ere... Bai, Andrearen kasuan adibidez, egia da istripu batetik etorri dela lesioa, orduan, akaso hori ez du bere kirolarekin relazionatzen, eta aparte, berak eskupilotan jokatzen du, eta ez da oso kirol lesiboa kontakturik ez dagoelako. Baina badira beste kirol batzuk non kontaktua dagoen, eta lesioak izaten dira kirolean bertan, eta horrek gero ere konfiantza hartzeko, batez ere apoioak ongi egiteko, eta berriz ere beldurri gabe jokatzeko, psikologikoki ere karga handia izaten du. Bai, ze futbolariekin eta ere ikusi zaitut, ez? Bai, eta kasu horretan adibidez gehienak ligamento cruzado anteriorreko lesioak izan ditugu hemen, eta urtebeteko errekuperazioak izaten dira, oso luzea da, eta psikologikoki, esan genezake fase guztia pasatzen dituzula, eta berriz ere zelaira bueltatu behar izatea, eta batez ere konpetizioko egoera batean beldurri gabe, eta zure belaunak izan duen lesio hortan pensatu gabe, aritu behar izatea, kostatu egiten da. Eta zuk lantzen duzu ere hori, edo baduzue kanpo ezagite apoio moduko bat, psikologoen aldetik, edo... Hori batez ere psikologoek egin dute, bai. Azkenean guk, esan genezake, esperientzia dugulak, gauza kontatzen dizkigute, olako egoeratan... Erlazio bat sortzen da, bai. Hori da, eta gauza kontatzen dizkizuten, baina psikologoek beste profesionaltasun bat dute horretan, eta... Venga, beste bat, Andrea. Hemen adibidez metronoma jartzen diogu, guk indarra lantzea nahi dugu, baina egia da ere, giharren arteko koordinazio hori lantzeko, olako lanak non berak poliki mugitu behar duen, eta gainera atentzioa beste toki batean izan behar duen, olako ariketek asko laguntzen dute horretarako. Jartzen diogu metronomo bat, non beti errespetatu behar duen, 5 segundotan edo 5 kolpetan jeitsi behar duen, hau da, mugimendu kontrolatu behar du, eta gero, igotzerakoan azkar egin behar du. Beti ere fase positibo hori azkar lantzen dugu.
Baina gero hori ez da ala, ez? Osea, gero pilota partidu batean ezin du horrelako segida eraman. Hori da, horrexegatik gero egingo dugu lan, indarreko lan edo abiedurako lan espezifiko bat, baina kasu honetan ez dugu bilatzen gihar batek espezifikoki lan egitea, baizik eta gihar guztien arteko koordinazio bat izatea. Eta kirolari askori kostatu egiten zaie poliki mugitzea eta kontrol hori ez dutelako. Orduan kasu honetan, ari gara pixkanaka. Beti kostatu izan zaio poliki mugitzea Andreari, nahiko mugitua delako, baina ari da ikasten pixkanaka. Bale, joango gara bigarren ariketa batera, eta hemen bai, derrigorrez azkar mugitu behar du. Bale, perfecto. Venga. Andrea, salto, vale, contramovimiento, pum, pum, eta hemen, 3 segundo mantendu, vale? Hiru segundo, eta zutik jarri. Eta zutik jarri, Zutik. Venga, va. Osea, hau da, honen garapena nola bait, Hori da. Hemen bilatu duguna da koordinazio bat izatea, sinergia bat izatea muskulu guztien artean, eta hemen muskuloek azkar mugitu behar dute oraingoan. Horretarako, modu asko daude, sentadilla bat egin dezakegu, kasu honetan gaur saltoa tokatzen zaigu. Saltoa beti izan du da errendimenduaren indikadore handienetako bat. De hecho, testa asko egiten dira saltoa neurtuta. Eta, Andrearen kasuan potentzia hori asko galdu zen, saltoa generatzeko potentzia hori asko galdu zen, eta horregatik lan egiten dugu. Egia da ere, gainera, olako lesioetan salto egiteko konpentsatu egiten dugula pixka bat, hau da, lesionatutako hankak indar gutxiago egiten du, eta beste hankak indar gehiago egiten du. Hori nahi gabe, Hori da. Orduan, tendentzia hori ere aldatu nahi dugu. Eta horrexegatik, orain egin behar du saltoa bakarrik hanka batekin eta gero bestearekin. Bale. Bale? Aupa, Andrea. Jeitsi poliki eta gelditu 2 segundo hor. Bat, bi, salto gora. Oso ongi, eta zutik. 4 aldiz bakoitzarekin. Geldi, gelditu behan, Oraindik kostatu egiten zaio ikusten duzu ez, nola egin dugun lan hori, azkar gora, baina askotan ahaztu egiten zaio mantxo jeitsi behar duela, eta gelditu behar dela. Kontrakoarekin, Andrea. Beste 4. 2 segundo. Bat, bi, ja. Oso ongi. 2 segundo. Bat, bi. Perfecto. Zutik. Berriz bera. Bat, bi. Oso ongi. Azkena. Ba. Oso ongi. Perfecto. Ongi, Andrea. Aldatzen dituzue, egunetik egunera ariketak, ez dira beti berdinak, ez? Bai, normalean planifikazio bat egiten dugu, eta egun batean egia da, igual karga handiagoa sartzen dugula, hurrengo egunean konpentsatu egin behar da karga guzti hori, orduan jeitsi egiten dugu, eta beste muskulatura bat lantzen saiatzen gara, baina behintzat astean 2 edo 3 ere, jasotzen du egur pixka bat, Hartu behar dut goma bat, beste ariketa bat egiteko. Aupai. Bale, esan dugu, lehen lesioetan, igual hanka batekin konpensatzeko ohitura dugula, batez ere salto egiterakoan edo frenada bat egiterakoan eta horrelakoak. Orduan, horretarako ariketa batzuk sartzen ditugu, non perturbazio txiki bat bilatzen dugun, hau da, deskonpensazio txiki bat, gero bera konpensatu alizateko. Bale. Hemen, Andrea, hemen sartuko gara, bale? Salto gogorak egingo dugu, eta kanpoko barruko hankarekin bakarrik eroriko zara, eta gelditu 2 segundo behan, bale? Ea akordatzen garen. Oso ongi, salto gora, barrura pixka bat, eta eskuinarekin, perfecto, kontuz. Venga. Oso ongi. Perfecto. 5 aldiz alde bakoitzera. Oso ongi. Perfecto, azkena. Vale. Orduan goma honek zerrera egiten du? Alde batetik indarra barrurak egiten dio, eta indarra barrurak egiten dio gainera hemen toraxetik, torsotik. Orduan guzti hau, ez bakarrik hankaren frenadarekin konpensatu behar du, baizik eta berak bere korearekin edo estabilizadorekin ere indarrekin behar du horretarako. Ozen bestaldera. Azkenen landu behar dugu gorputz osoa. Ongi. Naiz eta zailtasuna izan zati batean, ez? Hori da.
Orain, hanka, lesionatutako hankarekin ari gara, orduan Zailagoa normalean egingo zaio. pixka bat gehiago kostatzen da. Eta hemen ikusten da oso ongi nola bi hankekin ariketa bat egiten duenean ongi egiten du, baina hanka bakarrarekin egiten dugunean beti diferentzi pixka bat ikusten da. Azkenekoa, Andrea. Oso ongi, perfecto. Bai? Eta bueno, indarreko lan guzti hau, ikusten duzu, hiru fase izan ditugula bukatu dugu, orain gustatzen zaigu beti izerdi pixka bat egitea, hasi que pensatuta dugu bizikletara joatea eta... Kardio pixka bat egitera. Azkeneko faserako. Guazen txiringitoa mugitzera berriro. Orain kardio egiten, a tope. Orain izerdi pixka bat, gaur indarreko lan fuerte bat egin du adibidez Andreak, eta holakotan hankak gehiagiz kargatzeko edo inpakto gehiagiz jasotzeko batez ere lesio bat izan duelako, bizikletara eramaten dugu. Agian beste egun batean egiten duguna da mekanikoki edo indarrarik eta horiek horren beste ez kargatu eta korrikako edo desplazamenduko ariketa sartzen ditugu. Neurtzen dugu asko zenbat inpakto jasotzen duen muskulatura horrek eguneko egunean ez dagoelako eta bueno, rekaidarik edo atzera pausorik ez izateko. Osa, garrantzitsua da beti indarrariketak egiterakoan gero kardio pixka bat egitea? Bai, ongi dago, batez ere, olako egoeratan bere kirola praktikatzen ez duenez, atal kardiobaskularrak asko galdu egiten delako, eta nolabait mantendu behar dugu funtzionamenduan eta forma fisiko hori asko galdu ez dadin. Hemen zenbat, 10 minututxo edo goten zarete? Bai, normalean, egin genezake denboran luzatuta, 40-45 minutu egin genezake, baina bere kirolaren eskakizunengatik eta batez ere denbora aurrezteagatik egiten duguna hit edo intensitate altuko seriak egiten ditugu. Horrexegatik oraintxe hasiko da 30 segundoko seriak fuerte egiten eta beste 30 segundo deskansatu egingo du eta 5 aldiz egingo du gutxi gora bera. Hasiko gara lehendabizikoarekin, Andrea? Venga, igoko dugu resistentzia pixka bat eta 30 segundo hartu hemendik eta eman fuerte, bale? Venga, oso ongi. Hasi da izerditan ja, bakarrik beroketarekin, así que orain parte zaiena falta du. Oso ongi. Venga, fuerte. Oso ongi. Beste 10 segundo, Andrea. Venga, fuerte, fuerte. Oso ongi. Oso ongi, vale. Orain kenduko diogu resistentzi pixka bat, eta beti mugimenduan mantenduta behar du, baina mantxoago eta indar gutxiagorekin. Eta horrela, egingo ditu osotara 10 serie, lehendabiziko 5, gero arnaz pixka bat hartuko du, ura pixka bat, eta gero beste 5 seri nik uste beharko duelako. Zer, atxedena ere da garrantzitsua, Bai, noski, segun eta ze iraupeneko seriak egiten ditugun, atxedenak ere kontuan izan behar dugu. Normalean, hasi ginen mantxoago, hasi ginen segundu bakoitzeko lanarekin 2 edo 3 segundoko atxedena ematen genion, hau da, 10 segundoko seriak eta 30 segundoko deskansoa. Orain, forma handitu duenez eta bere rendimendua handitu duenez, bat-bateko relazio egiten dugu, 30 segundoko lana eta 30 segundoko deskansoa. Goazen bigarrenaren bila, Andrea, eta hemen utziko dugu Andrea lan. Perfecto. Eta gu mugitu gurera, gara. aholkularitzara oso ongi. Eta egoitzaizu gauza bat, Bai. Garrantzitsua da arropa, ze ikusten du animatu zarela. Bai, bere garaian lagundu zidaten logo bat egiten, nire izena bizenarekin, berez persona bat kirola egiten edo korrika egiten dagoela irudikatzen du, eta hortik aurrera animatu ginen merchandising pixka bat egiten, eta hemen lan egiten duten guztiek kamiseta edo sudadera bat jasotzen dute, eta behintzat, ekipatuta egoteko eta talde bat bezala sentitzeko hemen barruan. Primera. Animo. Bai, hemen utziko dugu, Andrea. Bai. Venga, animo, eman gogor. Egoitz, aurreko asteko, programa eta gero, emititu genuen programa eta gero, galdera batzuk jaso ditugu ikuslegoaren partetik. Oso ongi. Ez dakit prest dauden erantzuteko edo, Bai, noski. Bai, venga ba. Lehenengoa da, zertarako landu behar da indarra? Guk edozein personak 3 gaitasun fisiko ditu, indarra, abiadura eta resistentzia, baina berez indarra
gaitasun fisiko printzipalena da, beste guztiek indarretik datozelako. Gu erresistenteak gara indar kantitate jakin bat jasateko kapaz garelako, eta azkarra gara indar asko generatzeko kapazak garelako. Indarrak laguntzen digu, esan bezala, maratoi bat egiteko indar nahikoa izan behar da, pauso bakoitzean indar kantitate bat egiteko, edo pesa bat mugitzeko, edo aulkitik jaikitzeko, edo adibidez erosketako konpra edo bolsak eramateko, indar kantitate jakin bat izan behar da. Indar hori ez balen badut, azkenean enaiz olako gauzak egiteko kapaz izanen, eta adinarekin batez ere 40-45 urtetatik aurrera indarra asko galdu egiten da, gaixotasunekin, minbiziarekin batez ere asko nabaritzen da galera hori, eta esan genezake gaur egun konsideratzen dela gure mortalitatearen ikurra edo gauza printzipalena, ez? Askotan esaten da, esan ze indar kantitate duzun, eta esango dizu ze bizi esperantza duzun gaur egun. Bai, hainbesterako da. Bai, gaur egun programa, batez ere zahartzaroan edo 3. adineko programa gehienetan, lehen osasun kardiobaskularra zen printzipalena, gaur egun indarra da. Wow, ez nekien, orduan beraz oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua da, bai. Bale, eta astean zenbatetan entrenatu behar da indarra, hori izan da gure bigarren galdera, beraz, badirudi, igual, nahiko txo, ez? Bai, askotan beti esan izan da, 2-3 egunez lan egin behar dela, eta egia da, 2 egun lan egitearekin, egun bat bakarrik lan egitearekin, baino emaitza hobeak lortzen direla, eta 3. egun bat sartzen badugu, askoz hobe. Baino egia da ere, askotan, badago jendea esaten duna, bakarrik egun badaukat gimnasiora joateko edo indarreko lana egiteko eta horrexegatik ez dute egiten, baino azkeneko estudioetan demostratu izan da, egun bat egitearekin urte oso batean lan egiten baduzu adibidez, indarra astero hobetzen joaten dela gelditu gabe. Horrek esan nahi du, egun batekin ere, nahikoa ez baldin bada, produktiba izan daitekela, eta beti ere hori mantendu behar dela. Noski, 2 edo 3 egunez egiten badugu, beti ere asko zobe izanen da. Beraz ez dago eskusarik, ez? Ez dago eskusarik. Eta batzutan ez, eskezin ditudan ez 3 egun egin, ez dut ezer egin, ez? Hori da. Hori da. Gutxi bat. Lan asko egiten duen jendeak adibidez, bakarrik asteburutan dauka aukera joateko, eta horiei Weekend Warriors deitzen zaie gaur egun, bakarrik astean behin egiten dutena, eta egia da, intentsitatea handiagoan egiten dutela, baino hobekuntzak beti ere ematen direla. Bale, primeran. Eta 3. da, eta nirea da, eske belaunan pixkat mina daukat, ez? Eta orduan, min ematen dit belaunak, eta horregatik azken aldi honetan ez naiz gimnasiora joan. Orduan ez dakit ongiari naizen edo ez. Bueno, guztiz kontrakoa esan nintzen, bai. Behin ere irakasle batek esan zuen, erderaz esanen dut, erderaz esan zuelako, quien no tenga tiempo para ir a un gimnasio tendrá por voluntad propia lo tendrá que hacer a causa de una enfermedad o una lesión. Eta horregatik izaten da askotan. Indar galerak askotan ekartzen du lesio bat izatea edo molestia bat izatea, eta horrek normala den bezala eramaten gaitu edozein aktibitate gelditzera. Baino, egia da, gaur egun lesio gehienak tratatzeko forma terapeutiko, de rehabilitazio terapeutiko bat erabiltzen dela, eta horretarako indarreko lana oso garrantzitsua da. Horrexegatik, kirolari guztiek egiten dute, lesionatu berritan, lehendabiziko egunetik gimnasiora joaten dira errehabilitatzera, kirolariak ere personak dira, guk jasaten ditugun estimulo berak jasaten dituzte, eta horrexegatik kaleko persona batek ere, kirolik egiten ez duena, lesio batetik errekuperatzeko, gimnasiora joan barko du, edo behintzat indarra lantzeko espazio batera joan barko du. Baina garrantzitsua da, imaginatzen jakitea zer den duzuna, ez? Gero errehabilitazio hori izateko egokia. Noski, horretarako balorazio bat egiten da, normalean fisioterapeutek egiten dute, eta horren arabera landu egiten da, segunda zein den afektatutako zona edo giltzadura bat den, muskulo konkreto bat den, tendoi bat den, eta horren arabera lan egiten da, eta estimulo ezberdinak ematen dira, indarreko estimulo ezberdinak ematen dira horretarako. Primeran egoitz, hau izan da dena, mila esker guztiagatik.
Hau izan da guztia gaurkoz. Egoitzekin plazer hutsa izan da, baina ni gogotsu geratu naiz ikusteko nola tramankulo guzti horiek praktikan jartzen dituen. Beraz, nik uste bueltatu beharko naizela. Momentuz, deskubritu dut, hau, eskuasa dutena ere Oltzalekun. Jarraituko dut aber instalakuntza hauek deskubritzen eta hurrengora arte. Aio, aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.